Ibarra areto futbol taldea larun baten aurkeztu zen zaleen aurrean. Belabietan jokatutako hiruko torneoan nagusi izan zen etxeko taldea, Iruñeko San Juan eta Kantabriako Lakabada taldei irabazita. Lehenengo partiduan San Juanek 6-1 irabazi zion Lakabadari. Bigarren partiduan Ibartarrak eta Kantabriarrak aritu ziren elkarren aurka. Etxekoak nagusi izan ziren 2-0 lortuta. Azken partiduan San Juanen aurkakoan Ibarreko taldea galtzen hasi zen arren markagailuari buelta ematea lortu zuten. Azkenerako 2-1 irabazi zuten partidua eta bide batez torneoa. Partidua irabaztea garrantzitsua izan zen. Aurreko astean Iruñean galdu egin zutelako eta aurrengo astean hasiko den ligari begira taldeari morala emango diolako. Torneoa amaitu ostean taldeko jokalariak gustura agertu ziren larunbatean egindako lanarekin. Ba bueno, espero enunda, ez? Kontrarioko oso fuerte zian, bat gure ligan jolastuna urten, Iruñeko batzuk, eta beste Kantabriako ekipo bat, baiz talde sendoa, eta bueno, bi garipen lortu ditu, eta etxea eman dugu Ibarrako torneo txiki hau, ez? Eta urrengo temporadako ba, ilusioz, eta moralki ondo. Jokalari berriak, talde berria, entrenatzaile berria, gaur nabaritu da hori? Bai, ez, bueno, alde batetik notatua, ez? Ba, lehen urtetik aldaketa asko ondia, entrenadore berria etorria, gero Donosti aldetik, Lezotik eta San Juanetik bi jokalari etorria, gauz asko aportatzei guela, eta ondo, guztua. Beraz, ongi ikusten duzu gutxi gora bera ikuspegi hon, hartzen diozu demoraliari? Bai, ba, gure ustez bai, ez? Hasi eran bi partidu ingenituen amistoso, galdu ingenituen, baina baina azkeneko hiruak irabaziteu, eta pixkanaka indarrengoaz, eta ber, tempora politia egiten dut. Ba benekin hauen kontra misto osoa jolastu genuen, lehen goazten. Eta ba benekin gure ligan kategoriko bide, San Juan da ekipo hona zala, eta ba benekin korri marko genula, baina etxen nebai jolaste genuen, da fizion launtzak inda pixkat, ba, biharrengo zatin nik uste hobeto jolastu behula, ziren kostaintzegu, baina ezkenen garaipena lortu behu, eta guztua. Ba ondo, nik uste gala pixkanaka, ziren betire kosta ikea, eta entrenamendutan da horrenengotan pixka kosta izan zego, baina guain egea ja aste batzuk entrenatzen damazkigu, eta ja konfiantza hartzen, da horrengo asten liga aste beha, asike. Ba, konfiantza eman dugu, bi garaipen hauek, aurreko bi galdu genitun, baso eta ben kontra eta beste hauen kontra galdu genuen kanpon, eta nik uste guain azkenengo bi hauek irabazita konfiantzak inasiko gala ligan, da gogotxu.